Gabon ongi etorriak gurean gaur albistegira Hamaika Telebistan, honatz gure lerroburuak. Torturaren aurkako egunean, hainbat izan ziren praktika lazgarri hau salatzeko mobilizazioak. Hamaika Telebistan tortura eta bere efektuen ondorioak gertutik ezagutu nahi izan ditugu. Euskal jendarteko hainbat aurpegi ezagunen babesarekin, tartean Ibarretxe eta Garaikoetxea lehendakariena, 2015ko urtarrilean Guardia Zibilak kendutako dirua itzultzea eskatu du sarek. Lan ustei ekingo diete Sestaoko ACBko langilek martxoaren 4tik aurrera. Horrekin batera, aurrera darrai Bizkaiko erresidentzietako langileen grebak eta hainbat izan dira azken astean lan istripuen ondorioz hildako 2 langileak gogoratzeko protestak. Iraganden astean, autopistako plaka bat erori ostean, kezka eta haserrea azaldu dute Errekaldeko bizilagunek. Martxoaren 7tik apirilaren 8 bitarte, 30 emanaldi eta 150 sortzaile baino gehiago bilduko ditu Bilbon loraldiak. Europa Ligeko kanporaketaren atarian Josu Urrutia presidenteak Atletiken lehiakortasuna goraipatu du gaur Ibaiganen egindako agerraldian. Ja mundu guztian ikusten dugu, referentzi berdinak egiten du, berdinak edo antzekoak daukatela ekipo guztiak, liga guztietan, ia selekzioak dituzte ekipoak, bere posibilitate ekonomikoen araberaz egiten dute ekipoak, eta azken batean nik uste dut ekipo bakarra beste aldetik doana gu garela eta horrek zailtasun gehiago ekarten digu edo eskigu, baina hori argi daukagu, horrela dela eta burukatzen jarraituko dugu. Bere azken atzean oso latza izan da esaldiarekin deskribatu zuen Jose Arregik 1981ko otsailean Madrileko DGS-ean pairatutako infernua. Otsailaren 13an zendu zen zizurkildarra komisaldegian jasotako tortura eta tratu txarren ondorioz. Geroztik, otsailaren 13a erreferentzia data bilakatu da Euskal Herrian torturaren praktika salatzeko eta urtengoan ere hainbat izan dira praktika lazgarri hau salatzeko antolatutako mobilizazioak. Horrekin batera, asteburu honetan bertan jakindakoaren arabera, martxoaren 14 eta 16 bitartean epaituko dituzte Sandra Barrenetxea bilbotarra torturatu zuten Guardia Zibilak. Deigarria da, baina fiskalak ez du inolako akusaziorik aurkeztuko Guardia Zibil hauen kontra. Hamaika Telebistan torturaren ingurukoak gertutik ezagutu nahi izan ditugu eta horretarako Ainhoa Zabarte lankidea Olatz Barrenetxea psikologoarekin eta torturak pairatu zituzten Ixone Fernandez eta Urtza Arkortarekin egonda. 5.657 tortura kasu Euskal Herrian. Hauetxek dira Euskal Memoriaren Fundazioak atera dituen datuak. Beti jakin izan da, beti esan ohi da, Euskal Herrian torturatu egin dela. Baina nolakoa da tortura? Nolakoa da torturatzailea eta nola bizi du hori torturatuak? Gaurkoan horri buruz hitz egiteko psikologo batekin eta tortura jasan dituen 2 pertsonekin egon gara gertutik tortura Euskal Herrian. Durangoko peajein, Bilbotik Ondarruzko bueltan, Durangoko peajein euremio pixa eta guzti tipiko izaten dena neutakatekan bisuk holan behatu neban eta albun ikusi neban kotxe bat lauen kaputxauaz. Kotxen 3 lagun bizu zen, ni kopiloto, eta izan zan behatu, hemen zeo ze raru nixun esatea, rarura pasaten eta momentu horretan pistoli burun ipinizten, atanitxuen, botanitxuen, autopistan, eta derrepenten, eta no se kai 3 lau golpe, holan, eta behan gainin kontra arpexen eukala, da holan hainkeaz hori etxeztenela, enkainonaten, esaztan, ¿qué dices ahora? Eta oso ikurtestan, que estoy flipando. Ezken eguan, zer da pasaten. Eta esaztan flipar, ya vas a flipar los 5 días que vas a pasar con nosotros. Ni bizi nintzen Kadizen, bertan ikasten nuen unibertsitatean. Zinematik ateratzen nintzenean, bakarrik nengoen. Batean batek bota zuen nire izena eta alde batera begiratzerakoan
igual 15 bat pertsona nire gainean erori ziren, ez? Baina nik gelditu nintzen sok egoeran, ez nuen ulertzen zagertatzen ari zen, eta bueno, pizkat mugitzen ninduten panpin bat izango banintz bezala, ez? Eta kotxe batean sartu ninduten, eta hor, bi pertsona nirekin atzean eta beste bat aurrean, ez? Eta ja hor, hiletik tiraka. Bi helburu dituztela, bata, deklarazio polizial bat lortzea bai edo bai, autoinkulpatu izanak detenituak direnak, eta bigarrena norberaren identitatea ere apurtzera doaztela. Momento baten, itxomena sentiuten eban, lana estiloko hori izan, esan boltzi. Eta momento baten, holan zeo zelan bizkatori egin eban, eta lan ine hor, suman eban, mendibide batea erun itxuenela. Baina izan zan, lehenengoko momentua atik iratxe eta albun inorren eukana ez, lotute. Orduan burua ziaztan zentrifugaun, zentzune eban, ¿qué hacemos con esta? Eta burutik pasaztan, zoritxarrez Euskal Herrian, hainbat kasutan entzun duzen episodio diferentik, ez? Mehatxu pilo bat, zure kontra, zure familiaren kontra, behartzen zituzten beste galdeketa batzuk entzuten, ez? Eta beti, gu portatzen ari gara ondo eta ikusten duzu beste bide bat dagoela, zure esku dago. Eta niri fizikoki hasieran igual 3 zaplasteko eta holan etxinak eta posturak, baina gero psikologiko izan da, ez? Entzutezulako, zeure lagunan txilixuk, minanak, golpik, mehatxatzen zatxuelako, familixiaz, niri aiztiaz mehatxatzen dituen. Ja horrekin hasi ziren matxake konstante bat eta sinestarazi nuen. Eta orduan, une horretan krak egin nuen eta ikasitako deklarazioa berretziko nuela esan nuen. Niri informazioa jebrak emosten, zer repetiu bine ban. Ni bostegune honitxan ikasten deklarazio polizialin zer esan bine ban. Eurak etxetzuez zuk esan bizune horien. Atera ninduten gela batera, sartu nintzen ni lehenengo, eseri nintzen eta hasi ziren deklarazio hartzen eta batean hasi ziren barrezka. Eta une honetan sentitzen nintzen superhumillada, autoestima lurretik, eta ez nekien zergaitik egiten zuten barrez, eta olako batean begiratu nuen atzera, eta ikusi nuen nire ofiziozko abokatua suposatzen zana, lo zegoela. Epaileak dakite, torturatzen dela, barne ministeritza daki torturatzen dela, eta esan dezaket politikoak ere badakitela torturatzen dela. Danak dakite, lo que pasa que orain hasi da igual kontzientzia bat sartzen torturaren aurka eta tortura ja behingoz kendu behar dela, baina zoritzarrez urteak daramatzagu historia honetan eta esan beharra daukat onartu egin dela tortura gizartean orokorrean politikoak ere bai, argudio horrekin terrorismo zegoela eta zegoela tal, atera behar zelez informazioa, hilketak deseusteko edo bukatzeko horrekin, dana balio zuen tortura ere bai, metodo bezala, eta orduan, eta gizarteak ere bai, esaten zuen, nik askotan, jendearekin hitz egin da, esatea, eske besteak hil egiten dute, baina gauzatik ez duk bestea justifikatzen, baina justifikatu da tortura. Gaur egun ja beste goera batetan gaudenez, bai politiko eta soziala, torturaren kontzientzia bestelakoa da, giza eskubideen aldeko irrika hori atara da, eta orain beste modu bat eta ikusten da, baina tortura tapatu egin da, baina jendeak jakin dau. Jendeak, gizarteak eta bai estamentuak ere bai. Euskal jendarteko hainbat figura erreferentzialen babesa jaso du sare herritarrak, tartean Ibarretxe edo Garaikoetxea lehendakariena 2015ko urtarrileko mobilizazioaren ostean Guardia Zibilak kendutako dirua berreskuratu ahal izateko. Gaur 11 telebista agerraldian izan da. Carlos Garaikoetxea eta Juan Jose Ibarretxe lehendakari hoiek, Ainhoa Etxaide labeko idazkari nagusiak, Inigo Iruin abokatuak, Pili Kaltzada kasetariak izan dira besteak beste, gaur Bilbon eginiko agerraldian Guardia Zibilak 2015ko urtarrilean sare herritar plataformari kendu zion dirua itzultzeko eskatu dutenak. Sare erortzen utziko ez dugun ondare kolektibo bat dela, eta preso diren pertsonen eskubide guztiak errespetatu arte zentzua izango du.
bere ondasun ekonomikoen desjabetzeak muturreko egoera eragin duela sareren kontuetan. Eta hain justu horrek guztioi eragiten digulako, hauxe da jendartearen aurrean salatu nahi duguna. Gu ere, sare gara. Espetxe politikari dagokionez baita, 20 orduren buruan bi eraso jaso ostean, Ibone Iparragirreren egoerak kezka eta salaketa ugari eragin ditu bere jaioterrian Ondarrun, horren lekuko asteburu honetan egindako mobilizazioa. Bestalde, Etxeratek salatu duenaren arabera, 2017 honek ezagutu ditu jada dispertsioak eragindako lehendabiziko bi istripuak. Premin San Pedro presoren senidek Jaenera bidean pairatutakoa, eta Iñaki Arakamaren familiak Sevillako espetxera zijoala ere istripua izan zuen. Kalte fisiko handiegirik egon ezarren, egoera salatzeko elkarretaratzea egin dute hiriburuetan. Arantxa Tapia industria sailburuak elkarrizketa eskaini dio Berria egunkariari. Bertan, Trump efektuak zein Brexitak euskal enpresengan zer nolako eragina izan dezaketen aztertu ditu, eta baita ere Eusko Jaurlaritzak eta euskal sindikatuen arteko harremanaz mintzatu da. Zorpetzeari buruz asko hitz egiten dugu, eta gure kasuan Euskadi bezala gobernantza ekonomikoako arau guztiak betetzen ditugu zintzo gaina, usten dugulako horrela egin behar dugula. Zentzu horretan izango genuke zorpetze pixka bat gehiago hartzeko aukera. Europa kontsidatuko balu herri bat gehala eta ez estatu baten barruan gaudela, eta zein estatu gaina, nolabait zigortuta dagoen estatu bat. Eta pixka bat atzo aritu ginen azan, zergatik anez eraginkortasun energetikoari buruzko proiektuak aurrera emateko, edo mugikortasun elektrikoara pasatzeko alik eta azkarren, zorpetze maila txiki batekin momentu batean, lortuko genuke askotzere azkarrago jotea. Gainera kontsideratuz proiektu horiek ere bere burua ordaintzen dutela, gero duten nolabait etekinean lortzen dute, ze aurrezpena dago energetikoki eta kostuetan. Beraz, hori kontutan izanikan zergatik anez Europari eskatu eta horrela adierazi genuen, nolabait malgutasun pixka batekin jokatu dezala proiektu berezi horientzako eta gu bezalako herri batentzako. Adierazpenak ikusi eta Trumpek zer esaten dituen, tentu zibili behar dugu eta ikusi behar dugu benetan esaten dituenak epe labur batean aurrera emateko aukera daukan edo ez. Ikusi ditugu beste erabaki batzuk hartu ditugula eta atza bota dizkiotela, ezta? Orduan, tentuz eta ikusi dezagun 3-4 hilabetetan zer egiten duen. Benetan aurrera emate baditu esandako guztiak kezkagarria izango litzateke gure enpresentzako eta ikusi beharko genuke ze motatako baldintza jartzen ditugun edo ze reakzio mota egin beharko genuken. Kezka bai, egia da badago eta gure enpresetan kontu zibiltzeko zentzu hori. Eta Brexitarekin beste hainbeste, ezta? Ze hor badagoela ziurgabetasun izugarri ez dakigu ze motatako planteamentua egingo da, ze badirudi Theresa Mayk aurkeztu zuen planteamendua irakurrita, kanpoan egon nahi dut, Commonwealth hori indartu nahi dut, baina aldi berean merkataritza ikuspegitikan nahi dut Europar batasunean egon. Orduan, dana ezin da alde batera lortu eta ikusi beharko da noraino iristen gean. Eta horrele, gure enpresak kezka badaukate. Ez ote da geratuko Euskal HTA isolaturik. Lehentasuna non dago? Parisen lotura horretan, edo Madrilei edo bietan, edo zer gerta daiteke hor? Nik uste esan barra dagoela, orain dela 25 urte lotura hori proposatu zanean, Europar ardatz baten zati bat ginela eta jarraitzen dugu izaten. Orduan garrantzitsua baldin bazan gure herria eta ardatz atlantiko osoa lotzea merkataritza ikuspegitikan, gure enpresen ikuspegitikan eta noski pertsonen ikuspegitikan lotura bat lortu ahal izateko aspaldi lortu behar genuena eta oraindik egin gabe dagoena, zentzu berberean jarraitzen dugu eta gaina esango nuke indar gehiagorekin. Orain dela 25 urte egin behar baldin bazan gaur egun askotzere beharrezkoagoa da. Eta gure kasuan esaten duguna da guk gure egingo dugu eta gaina lortzen dugunean Hendaiara pasatzea, hau da, iparraldearekin izugarrizko loturak izan daitezke, ez bakarrekan Parisera, gertuago ere bai, zergatik ez Donostiatik Baionara joan, edo Bordelera, edo Miarritzera iritsi. Guretzako hori izugarri garrantzitsua da, herri bezala baita ere ondo konektatuta egoteko, eta inoiz izan ez dugun aukera izateko, eta hori ere nik balioan jartzen dut.
Atzo, Euskal Finantzen Kontseiluak bilkura egin ostean, EH Bilduk hitzorduaren inguruko balorazioa egin du Eusko Legebiltzarrean. Bertan, Maialen Iriartek azaldu duenez, Eusko Autonomia Erkidegoak bere presio fiskala igo egin beharko luke, diputazioek euren presio fiskala igo egin beharko lukete Europako estandarretara hurbiltzeko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan diru bilketaren datuak egia esan kaskarrak izan dira, oso kaskarrak izan dira, eta argi eta garbi uzten dutena da politika fiskal berri baten inguruko eztabaida sakona egin behar dela. Ezin dela herri honen etorkizunarekin jolasean ibili eta premiazkoa dela eztabaida hori egitea. Arduratuta gaude, PNVk eta Partidu Sozialistak ezikusiarena egiten dutelako egoera honen aurrean. Enpresek ordaintzen dituzten zergak gero eta txikiagoak izatea. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ekonomiaren datuek gora egin dute eta enpresek iaz baino gutxiago ordaindu dute. Eta iaz baino dezente gehiago ordaindu dutenak langileak izan dira. Bezaren dirubilketa oso gutxi igo da, enpresek ordaintzen dutena esan dugun bezala jaitsi eginda eta aurten ere gehien ordaindu dutenak langileak izan dira. Beraz, hiru datu hauekin hiru ondorio nagusi ere bai, presazkoa da lehen esan dudan bezala debate fiskal serio bati ekitea, eta jakinik batzar nagusiak direla hori arautu behar dutenak, debate zabal bat eskatuko dugu Eusko Legebiltzarrean hemen bertan, eta eskatuko diogu Eusko Jaurlaritzari 6 hilabeteko epean erreforma fiskal baterako plan bat bidali dezala hemen aztertzeko eta ondoren batzar nagusiek beharrezko erabakiak hartu ditzaten. Bigarren ondorio nagusia, eztabaida fiskal horren ardatz nagusietako bat izan behar duela presio fiskala handitzea. Europako bataz bestekora eramateko eta era progresiboan egiteko, baina iruditzen zaigu datozen urteetan gutxi gora bera 3 puntu gora egin behar duela presio fiskal horrek. Lan ustei ekingo diote Sestauko ACB-ko langileak datorren martxoaren 4tik aurrera. 8 ordutako lanaldira bueltatzea, errelebo kontratuak Sestaon egitea eta plan industrial bat aldarrikatuz lan usteak egingo dituzte Sestauko ACB-ko langileek. Horrekin batera aurrera darra Bizkaiko erresidentziatako langileen grebak eta hainbat izan dira azken astean lan istripuen ondorioz hildako 2 langileak gogoratzeko protestak. Azkeneko hildakoa atzo Agurainen izandako istripu batetan suertatu zen. Diru sarrerak bermatzeko errenta 8%an ez igotzea pobretuak are gehiago estutzea dela salatu dute sindikatuek eta ekain gizarteratzeren aldeko sarea osatzen duten 300 taldeek. Inflazioa igotzen dena ez, gutxieneko soldata igoera aplikatu behar zaiola uste dute ELA, LAB, Comisiones Obreras Euskadi, UGT, ESK, Steilas, CGT eta CNT sindikatuak. Legeak horrela jasotzen duelako diote. Eurekin batera, ekain gizarteratzearen aldeko sarea osatzen duten 300 taldeek sinatu dute bihar goizeko 11:00 Eusko Jaurlaritzak Bilbon duen egoitzaren aurrean deitutako elkarretaratzea. Epaitegietan, Kabiezes auziari ekin diote gaur berriro ere. Espainiako gobernuak Eusko Autonomia Erkidegoan zuen ordezkari Kutxabankek egindako ustezko ordainketa irregularrengatik akusatu gisa deklaratute Mikel Kabiezes berak, Mario Fernández garai hartan Kutxabankeko presidente zenak eta Rafael Alkorta abokatuak. Fernándezek azaldu duenez, 2 alderdi politikoetako goi mailako arduradunek deitu zuten Kabiezesi lanpostua bilatzeko. 2 eta 3 urte arteko espetxe zigorra eskatzen dute akusazioek eta defentsak aldiz auzia artxibatzea. Albiste judizialei jarraiki, gaur Guardia Zibilak pertsona bat atxilotu du Bilbon jihadismoaren kontrako operazio batetan. 54 urteko Algeriarra antzeman du Guardia Zibilak San Francisco kalearen inguruetan, Estatu Islamikoaren propaganda banatzea eta sarean terrorismoa gorestea leporatuta.
Azken orduetako haizete bolada gogorrek hainbat arazo eragin dituzte Euskal Herria osoan. Bilbon adibidez, Maionako eskilaretan 100 urte baino gehiago zituen zuhaitz bat lurrera bota du, eta Durangon San Inazio auzunean ere antzeko zerbait suertatu da. Haizeak eraginda baita iragan den astean plaka bat erori izan autopistatik Errekalde auzora. Ez da lehendabiziko aldia non horrelako zerbait suertatzen den Errekalde auzoan, eta horrek kezka eta haserrea eragin du bizilagunen artean. Izan ere, aldarrikapen historikoa baita Errekalden autopista bertatik ez pasatzearena. Egoera gertutik ezagutzeko Ainhoa Zabarte lankidea Errekalden izan da. Autopistako hesi akostiko bat erori ostean, dozenaka izan ziren Errekaldeko plazan manifestatu ziren auzotarrak. Autopista eta arriskua bat datozela ohartarazi digute autopista kanpora plataformako kideak. Autopista honen arazoa daukagu auzoan, eraiki zuten orain dela 42 urte beteko dira Leister, inauguratu zela, eta bueno, pues gainetik dauzkagu arazoak, gainetik dauzen etxe bizitzak, kutsadurarenak, zaratarenak, vibrazioenak eta arazo pila, eta autopistaren azpitik gelditzen zaigu auzoaren parterik gehiena, eta hor daukagun arazo handietako bat da, askotan gauzak erortzen direla. Arrisku objektibo hori, aparte arrisku generala, kutsadura, zarata, hautsa eta halako kontuak. 2002 urtean edo agintariek gure lanaren ondorioz edo auzoaren eskaeraren ondorioz esan zuten 2016an hau kenduko zutela, eta guk nahi dugu esandakoa betetzea, hori da gure helburua. 2016a pasata dago, badakigu 2016an ez dela izango. Esan zuten 16erako, iruditu zaigun garai hartan oso gauza luze bat zela, pasatu da eta hemen gaude, Basurto aldea eta Sabino Arana egin da dago, kendu dabe eta konpondu dabe arineketan gainera, eta gu ikusten dugu garela bigarren mailako kontu bat. Autopistaren borroka aspalditik datorren kontua dela azaldu digute. Hanberek ikusten duzuen guztia lehenago zegoen. Auzoa zegoela autopista egin baino lehen. Autopista hau egiteko, etxeak bota behar izan zutela Eliza, apurtu behar izan zituztela hemen zeuden eraikina lehendik, eta sartu zuten, bai edo bai, nahiz eta protestak egon bere garaian, auzoaren erditik. Gure eskaera da, pausoak ematea, ikerketa behar direnak, eta konpromiso bat botako dutela. Beti esaten digute, bai botako dugu, baina botako desideratun bat. Gu nahi dugu datak eta nahi dugu ikusi, ez gure ondorengoek ikustea. Garoñako zentrala berriro irekitzearen auziak hautsak arrotu ditu han eta hemen, eta hainbat dira bera ixteko eskatzen ari diren eragile, alderdi eta mugimenduak. Gaia Europako Parlamentura iritsi da, izan ere bertan Eusko Alderdi Jeltzaleko eurodiputatua den Izaskun Bilbauk Europar Batasunari inplikazioa eskatu baitio Garoñako zentral nuklearraren kontra. Nazioarteko albistegi dagokionez, Katalunia izango dugu hizpide. Izan ere, Espainiako auzitegi konstituzionalak baliogabetu egin du bertan erreferendumera deitzeko ebazpena. Espainiako gobernuak aurkeztutako exekuzio intzidentzia aintzat hartu du epaitegiak, baina Kataluniako gobernuak adierazi duenez, erabakiak ez du inolako eraginik izango erreferenduma deitzeko bere asmoi dagokionez. Alemanian irailean izango dira hauteskunde federalak, eta gaurkoan Gara egunkarian Ingo Niebel kazetariak azaldutakoaren arabera lehia estua izango da Angela Merkel eta Martin Schulzen artean. Europako Parlamentuko presidente ohiak nabarmen handitu ditu sozialdemokraten aukerak. 3. postuan ADF alderdi ultraeskuindarra egongo litzateke eta 4. postuan Die Linke ezkertiarra. Errumanian berriz korrupzioaren aurkako protestek milaka herritar bildu dituzte egunero hango parlamentuaren aurrean, Bukaresten hain zuzen ere. Gauero milaka dira kalera ateratzen diren herritarrak eta euren mugikorrekin eragindako argiekin
irudi ikusgarriak lagatzen dizkigute, pantailan ikusten ari zareten moduan, eta berriro diogu, korrupzioaren kontrako mobilizazio hauek benetan erraldoiak izaten ari direla. Kiroletan, Alex Txikonek bertan bera utzi du neguan Everesteko gailurra harrapatzeko nahia. Eguraldi txarrak eta izete bolada bortitzek eragin dute Lemoaztarraren erabakia. Ondorioz, kanpamendu basera itzuli eta beste batetan saiatu beharko du alpinista bizkaitarrak. Atletikek ate joka du Europa Ligeko kanporaketa. Ostegunean zuri-gorriek gaueko 9:00 aurrera Apoel Nikosia hartuko dute. Gaurkoan Josu Urrutia izan da protagonista, izan ere Atletikeko presidenteak agerraldi publikoa eskaini du Ibaiganen eta bertan taldearen lehiakortasunaren inguruan aritu baita eta gaurkotasunarekin lotutako hainbat gai jorratu ditu. Hola da, ez? Guk azken baten ilusioa beti mantendu behar dugu. Atleti bera ilusio bat da, eta partido bat jokatu baino lehen, beti eduki behar duzu buruan, beti eduki behar duzu goian ilusioa, ez? Eta irabaziko duzulako pentsamendua. Horretan gaude, badakigu ez dela izango erreza, futbolan ja parekatua dago gauza asko edo gauza guztiak, esango nuke ekipo 2 edo 3 kenduta, eta olako eliminatore batzuetan zaudenean, azken batean 180 minutu dira, teoriaz, eta detaile batzuek erabaki aldute favorez edo kontran berdintasun horretan gauzak. Hortik aparte, ja mundu guztian ikusten dugu, referentzi berdinak egiten du, berdinak edo antzekoa daukatela ekipo guztiak, liga guztietan, ia selezioak dituzte ekipoak, bere posibilitate ekonomikoen araberaz egiten dute ekipoak, eta azken batean nik uste dut ekipo bakarra beste aldetik doana gu garela, eta horrek zailtasun gehiago ekarten digu edo izkigu, baina hori argi daukagu, horrela dela eta burukatzen jarraituko dugu, eta uste dut, esan digutenagatik, lehenean jokatuko den Atleti Madrilen kontra, eta Atleti Madrileko direktibak esan digutena da, Apoel ekipo gogorra dela, eurak oin dela, ez dakit noiz urteetan esan zuten, oin dela urte batzuek euren kontra jokatu zutela, enpatea lortu zutela, baina ondo egin behar ditugula gauzak aurrera pasatzeko. Atletikekin bukatzeko, gogoratu Hamaika telebistan sarrerak ditugula datorren larun batean. Hamaikak laurden gutxiagotan Lezaman Atletiken emakumezkoen taldeak Betisen kontra jokatu behar duen partida ikusteko. Sarrerak lortzea oso erraza da, hamaika.eus webgunean sartu beharko duzue, bertan prestatu duen galdera erantzun eta ondoren sosketan sartzeko aukera izango duzue. Gogoratu Euskaltelen eskutik, Hamaika telebistak Atletikek eta Betisek datorren larun batean Lezaman jokatu beharreko partida horretarako sarrerak ditugula. Bestalde, datorren martxoaren 4an Barakaldoko Beken Euskadiko Super Enduroko sari nagusia lehiatuko da. Bertan, beren beregi prestatutako zirkuitoa osatu eta parte hartzaiek traba ezberdinak gainditu beharko dituzte. Harriak, trontzak, neumatikoak, area, ura. Froga datorren martxoaren 3an aurkeztuko dute Barakaldoko kaleetan, herriko plazan hain zuzen ere. Superenduroko Euskadiko sari nagusia ikusteko sarrerak ditugu baita ere hemen Hamaika telebistan. Eta Atletiken kasuan aipatu bezala, prozedura oso sinplea da. Hamaika.eus webgunean sartu beharko duzue, eta bertan egongo den bannerra klikatuta, zuen sarrerak eskuratzeko prozedura irekiko duzue. Kulturan, 80 urte bete dira urten eguna euskarazko egunkaria sortu zutenetik. Urte muga omentzeko Bilboko udalak jardunaldiak antolatu ditu publikazio honen ondarearen inguruan hitz egiteko eta Jonebati Zabala lankidea bertan izan da.
Lizardi bera bere zera hitlozko bilduman idatzi zuen, beharrezkoa zela egunkari hori eta gero gauzatu egintzen gerra garaian. Nik gaur azpimarratuko nituzke bi gauza, bata historikoa, Euskaltzaindia bazen orduan, Euskaltzaindia bada gaur eta euskararen eta euskal kulturaren aldeko langintza horretan, ez bakarrik Euskaltzaindia ez bada gizarte osoan, pentsa dezagun, segurazko Resurrezio Mariadazko lehenengo euskaltzainburuak egunero erosiko zuen eguna, orain dela 80 urte. 19. mende amaieran, justu euskararen gainberan nabarmena hirietan erabatekoa zenean, orduan sortzen dira lehenengo astekariak. Euskaltzale, Bilbon, 1887an Azkuek sortu zuena aipatu behar dugu. Memoria oso berandu errekuperatu dugu, zoritxarrez. Nik uste ulertzen da, halako trauma baten ondoren isiltzea eta protagonista bere isildu egiten dira, eta gero trauma jasan dutenen urrengo belaunaldiak ere ez du interesi sortzen, eta hirugarren belaunaldi batek belaunaldi bat hasten da bilaketa hortan. Hori uste dut gauza guztietan gertatzen dela. Beraz, bilobak dira berreskuratzen dutenak eta ez seme-alabak. Eta urten, 80 urte beteko dira baita faxistek Gernika bombatu zutenetik. Ondorioz, Picassoren kuadroa izan genuen horren erakusle mundu osoan zehar, eta kuadroak Madrilen jarraitzen duenez, Euskal Herria Bilduk obra Gernikara ekartzeko hainbat iniziatiba abiaraziko dituela iragarri du. EH Bilduk agerraldia egin du gaur Gernika Lumon. Gernika kuadroak Gernikara ekartzeko Euskal Herriko herrietan mozioak aurkeztuko dituela jakinarazi du. Picassoren margolanak Gernikan egon beharko lukeela esan du EH Bilduk. Sufrimendu guztien aitortza egingo duen memoria historiko bat eraikitzea ezinbestekoa den honetan, margolan honek bombardaketa jasan behar izan zuen Gernika herrian egon behar duela esan du. Gernikara ekartzeko mozioak aurkeztuko ditugu, bai udaletxetan, batzar nagusietan, Gasteiz eta Iruñako parlamentuetan, baita Madrilen ere. Guretzako sama edo pisu simboliko handia dauka margolan honek, esan nahi berezia dauka, hain guretzako hain balio historiko handia daukan herri hau bombardatu zuelako Francoren aginduz nazien Kondor Legioak. 1927an, bombardaketaren ostean egin zuen margolana Pablo Picassok, Parisko erakusketa unibertsalerako, eta arrezkeroztik mundu osoan eginda ezagun margolan hori, gerra eta herritarren zapalkuntza salatzen dituelako margolan horrek, eta guk EH Bildukook bat egiten dugu balio guzti horiekin. Margolan honek ez deko zentzunik Gernikari lotuta ez badago, herri honek sufritu zuelako margolan horrek salatzen duena. Horreitik uste dugu Gernika, Picassoren Gernikan egon behar duela. Eta horrela eskatu dugu hainbatetan. Madrilgo gobernu ezberdinek ostera beti ezezkoa eman dute. Arriaga Antzokian Romeo eta Julieta antzeslana burutzen ari dira une honetan. Ramon Bareak eta Pabellon 6eko gazte konpainiak garatutako obra da hau. Konpainiaren lehendabiziko lana da eta 18 eta 25 urte bitarteko antzesle gazteentzako lehen aukera handia da. Loraldia jaialdia aurkeztu dute aste hontan Bilbon. Martxoaren 7tik apirilaren 8 bitartean 30 emanaldi eta 150 sortzaiek parte hartuko dute. Aurtengo izenen artean Kukai, Kirmen Uribe, Alaia Martin, Lutzo Egia, Dantzas Konpainia, Iratxe Fresneda, Miren Amuriza edo Esian taldea daude. Musikari dagokionez, Jogurina Boroak bere diska berria aurkeztu du Bilbon. Poliamorri izenarekin, Laudioko artistak, eraso sexisten kontrako singela kaleratu du. Horrekin batera, Izaro Andres Maiabitarrak arrakasta handia lortu du diskarekin. Gaurkoan Bizitzak izeneko kantarekin bideoklipa aurkeztuko digu.
Eta eguna amaitzeko WordPress foto sariak ekarri nahi izan ditugu ona Hamaika telebistara. 2016an izandako argazki eta argazkilaririk onenak saritzen dituen ekimena da hau. 2016an lehen saria Buran Osbilitzi argazkilari turkiarrarentzat izan da. Iraganden abenduaren 22an Alexander Karlov Errusiak Turkian zuen enbaxadorearen erailketa argazkietan plasmatzeagatik. Gure partetik besterik ez, mila esker informatiboa pantailaren bestaldean zein streaming bidez jarraitu duzuen hoi. Gaurkoan irudi eder batzuekin agurtuko gara, Laudioko Lamuza ikastetxean kultur aniztasunaren alde egindako ekimen batetik. Irudi hauekin agurtuko gara, gure partetik besterik ez, Gabon pasa! Txiki bat zen